Oso pozik, ze emaitza ezin hobeak eduki ditugu. Basan aukera bat irabaztea, baina ez zuzenean alkatetzara joatea, eta pozez zoratzen gauz. Oso gaua politxa izaten ari da, gaua magikoa, eta gobernabilitate aldetik alkatetza lortu dugu, baina horrek ez dugu esan nahi ez dugula hitz egingo beste alderdiekin, ze guria da gobernuen egonkortasuna eukitzia eta harreman onak eukitzia alderdien artean. Eta, iratien esan duten bezala, eskerrak emun nahi dutzat, gure atzian dauen gai politikoari, hauteskunde batzordeari, eta batez ere komunikazio taldeari, gure komunitateari ondiela buru belarri lanian musutruk herri honekin daukien konpromisoagatik eta herri honekiko daukien maitasunagatik, eta gure nauke bebai eskaini lehen esan duten bezala, gure etxien faltadien guztiei, garaipen hau